Kamarga Frantziako hegoaldeko eskualde naturala da, Proventzako mendebaldean, eta Arles hiriaren hegoaldean kokatzen da. Gure bizita Arlesen hasi zen. Arles penintsula Italikotik kanpoko lehen erromatar kolonietako bat izan zen, nahiz eta greziarrek sortu zuten. Frantziako hiririk aberatsenetako bat da monumentu zaharretan. Arles ezaguna da bere ondare erromatar eta erromaniko bikainagatik. Horregatik, batzuetan Erroma txikia bezala ezagutzen da. Arlesen gaua egin ondoren, Kamargako parke naturalera joan ginen. Kamarga Rodanoaren deltaren bi beso nagusien eta Mediterraneoko kostaldearen artean zabaltzen da. Itsasgatza erauztea da bere jarduera ekonomiko nagusia. Parke naturala da 1967tik. Landaretza eta animalia oso bereziak ditu, flamenkoak, ibiza, kastoreak, dortokak. Eremua ate eta uretako hegaztientzako geragunea da. Eta urtero, bertatik, 150.000 igarotzen dira. Udan, 30.000 flamenko inguru biltzen dira.